garantzitsua da alde batetik, bueno, ba, gizartea informatuta egon dadinez, emaitza zientifikoak gizarteari bueno, ba, eskuragarri jarri behar zaizkiolako, eta bestetik de baita, ba, bueno, gure zientzia, bueno, gure analisik eta investigaziok gizarteak finantzatzen ditulako, ez? Askotan diru publikoarekin egiten den zerbait delako, eta nolabait ba, emaitza horiek gizarteari eman behar zaizkiolako, orduan zabalkuntza edo zabalkunde hori ezinbestekoa da. Elhuyarren xedean bertan dago, ba, gure xedea badala gizarte irizpide dun eta kritiko bat ba, sustatzea. Eta horretarako, ba, zientzia gizarteratzea da oinarrizkoa, behar dituzulako tresnak, ulertzeko kausak zergatik diren horrela, eta norberak erabakiak hartzeko. Eta justu guantxe gaude momentu batean, ba, urgentzia handiko gaia ditugunak, eta asumitu beharko ditugula, gure gain hartu beharko ditugula, erabaki ba, ba oso handiak. Asko pasatzen ditugu zuhaitza zaintzen, ez, ureztatzen eta fruituak ematen ari den zuhaitz bat, ez, azken finean doktoregoa lortu duen pertsona bat emaitzak ematen ari den momentuan ba badirudi kanpora joan behar duela, ez? Eta hori ba errekurtsoen bueno, ba, azken finean ez gara errekurtsak ondo aprobetxatzen, ez? Dirua botatzen ari gara nolabait esateko eta beste herrialde batzuk aprobetxatzen dira, ez? Guk ekonomikoki egindako esfortzu batetaz. Hori horrela izan da ere, perspektiban ikusita, ba, bai aitortu behar zaio lan handia egin dula. Ba, nundi datorren ikusita Euskal Herriko Unibertsitatea azkenen unibertsitate publiko bada, 50 urtetan ba, egindakoa ezagutxi, zientziaren gizarteratzean ere egiten du lana, eta elkarlanerako ere ba, badauka igual beste unibertsitate handiago edo zaharrago tradizio handiagokoak baino, igual errestasun gehi hori bai. Eta, bueno, horri ere begiratu behar zaio hobetzen jarraitzeko. Bueno, ba, gizarte nolabait esateko heldua garenez eta bueno, ba, onartu behar dugu, ez, gure ideiak zuzenak ez direnean eta bueno, ez da ezer pasatzen, ez, oker dagoela onartzea horrekin, ez? Uste dut nahiko heldu izan behar dugula horretarako ere, ez? Esateko bueno, ba, honetan oker negoen eta ez da ezer pasatzen, ez? Zentzu horretan. Eta dudarekin ere, ba, nolabait, bueno, ba, zerbaitekin duda edukitzea ez da ezer txarra, ez? Nik uste dut jatorra, osea, oso jatorra dela gainea, ez? Onartzea zerbait ez dakizunean edo ez dela ezer pasatzen eta nolabait hori penalizatzen da, ez? Badirudi zientziak izan behar duela oso zurruna, evidentziak, ez? Oso dena oso sendoa. Eta bueno, ba, onartu behar da batzutan dudak daudela eta non dauden limiteak, ez? Non daude gure limiteak. Zientziaren baliotako bada injustu, prest egon behar dezula beti, ba, aurreikusitakoa atera laikela beste bide batetik, hori bat, eta alderantzizkoa, emandako hori, ba, ez dala horrela, hori ere onartzia, ba, ezinbestekoa du zientziak eta filosofiak baita ere. Tradizionalki emakumeari atxikitu zaizkion gaiak gutxiago ikertzea adibidez, ez? Gaur egun arkeologian revoluzioa ere badago, ez? Ez bakarrik arkeobotanikarekin, baina baizik eta emakumeari buruzko ikerketak egiten direlako, ez? Bueno, ba, azken finean hori ere beharrezkoa da eta gaur egun daukagun errealitatea orekatzeko beharrezkoa da, ba, gure ikuspuntua ere bertan jartzea, ez? Eta bueno, ba, emakumeari buruzko ikerketa gaiak ere ba, gehiago jorratzen hasi dira azkeneko hamarkadetan, ez? Eta hori ba, beharrezkoa da. Medikuntza bai izan da jakintza bat, tradizioz emakumezkoen eskutan izan dana, ba, sendabelarren bitartez eta hori emakumeet ba, agindu dute behintza bere gorputzeko agentzia osasunaren ikuspegitik bazuten, ba, kendu zion arte unibertsitateak eta akademiak. Eta emakumeen gorputza eta fisiologia nola ikertu dian, ba, gaur arte
benetan ekarri ditu oso ondorio txarrak, obstetrizia izango litzateke ba, begibistako adibide bat, ez da, erditzeak, baina hori bezala adibidez bihotzekoak nola tratatzen dian eta nola diagnostikatzen dian, edo beste diagnostiko asko, ba, generoaren arabera desberdina direnak, edo adinaren arabera, edo baita arrazaren arabera, ba, bakarrik ikuspegi batetik ikertu dira. Da gizonezko txuriaren ikuspegia. Bueno, ba, lotura hori mantendu nahi dut, ez? Azken finean, nik Euskal Herria oso kutxuna dut, eta hemen azkenen pentsatzen dut potentziala handia daukagula, ez? Gure historiari buruzko, bueno, ba, nondik norakoak eta ikertzeko. Eta hori ez denai, utzi ez, nik Euskal Herriko bueno, ba, kultura eta ikertzen jarraitu nahi dut, ez orduan nolabait ba, bi gauzak uztartzen nahi, ez nire karrera akademikoa bai Dinamarkan, ez, eta Ekialde Hurbileko kontestuan, baino baita noski Euskal Herriko bueno, ba, dauzkagun altxor arkeologikoak ikertzen, ez? Hori funtsezkoa iruditzen zait eta bai. Eta oso oso interesgarria eta potentziala handikoan ikuste dut. Orduan ba, hortan jarraituko dugu. Gizartearen aldetik gainera interes berezia daukala, ba, oso mitifikatutako garaiak dialako eta gezur asko kontatu dizkigute kanpotik eta barruan ere, ba, oso oinarri gutxirekin gainea eta fantasia asko, oso ipui politak dira, baina ipui horietan ba, bereizi behar da zer dan egia eta zer ez eta horretarako horrelako lanak ba, apasionantia dira, oso interesantia dira eta gainera ba, ematen digute argi asko gure iraganari buruz. Bide luze baten bihotzean duen.